ikerketa luze baten emaitza aurkeztera etorri gara. UOG, Urdaibaiko organoak Jose Maria Egulior taldea osatzen daben musikaren inguruko profesionalen jakiminak eta gogoak bultzatutako lana. Erakusketa honek organogintzan oso garrantzitsua izan zen bizkaitar baten bizitza eta lana ekartzen da gurera. Lope Alberdi organugilea, Gautegi Sarteagan jaio zen, hemendik oso hurbil. Bere bilbidean lorpen handiak egin ebazan, baita gure lurraldetik kanpo bebai. Eta erakusketa honek haren memoria eta legadua berreskuratzen lagunduko deuzku. Erakusketak Lope Alberdiren figura eta obra berreskuratzen ditu, eta aldi berean bere profesioa ere bai aldarrikatzen du organogintza, gaur egun galtzeko arriskuan dagoena. Eta berreskuratze honetan balio simbolikoa ere badu Lope Alberdiren aurpegia gizarteratzen dugula. Orain arte ez denekien zein zen bere itxura fisikoa, eta haren irudia berreskuratzeak balio simbolikoa dauka historiarentzat ezezaguna izan zen eta ikustezina izan zen funtsezko pertsonai bati ikusgarritasuna itzultzeko. Berariaz egindako ikerketa honek dokumentu berriak eskaintzen ditu, eta Alberdiren lanaren eta Espainiako organogintzaren bilakaerari buruzko ikuspegi askoz osoago bat eskaintzen du. Eta gure lana, azken baten ikerketa sakon honek kanpotik ikusten dugu zen ikerketa sakon honek argitaratzea da edo zabaltzea, jenteak ezagutu deizen zer dan. Erakusketan dagoena komplementatzeko edo osatzeko sortu da programa edo egitarau bat, eta egitarau hau Lope Alberdirekin lotuta dagoen egitarau hasi izan ja uztailak 12an, Arteagako Eleizan zabaldu zen plaka bat edo jarri zen plaka bat Lope Alberdiren memoria berreskuratzeko edo behintzat jendeak jakitzeko Lope Alberdi nungoa zen eta bere lanan bere bizitzan nuna hasi zen. Daukagu Busturialdean ondare beretan hitzela. Da batzuk goldo egin duguz, adibidez Santo Eufemioko organoa. Munduan bakarrik dagoz 3 edo 4 organo daukenak piano arpa beren barruan, guk geunkan 2, hemen Busturialdean. Eta bat galdu dugu, hemen Busturialdean evoluzio guztia organo mekanikotik organo pneumatikora izan biletena. Eta hori da museo bat eukitea. Urdaibai, Lope Alberdiren ondarearen benetako museo bizi bat bezala aurkezten dugu ere bai, eta azpimarratu nahi dut organoak komunitate baten historia ere kontatzen duela. Dokumentazioak erakusten du organo horiek Urdaibaiko herritarrek finantziatu zituztela, harpidetza herrikoien bidez, eta benetako herri proiektuak bihurtu zirela. Ez zen musika tresna hutsa, instrumentu hutsa, baizik eta Urdaibaiko herrietako bizitza soziala, religiosoa eta kulturala egituratzen zuen elementua zen organoa. Erakusketak organoari lotutako ondare materiala ez ezik, ondare materiala ere babesteko beharra aldarrikatzen du, ez da nahikoa instrumentuak kontserbatzea, baizik eta organoari lotutako ezagutzak, lanbideak eta transmisio moduak ere zaindu behar ditugu.